Kaixo, gaur June Osinagarekin gaude, DBH lehenengo mailako atletzon lan egiten duen ikasle bat. Kaixo, June. Kaixo. Zer modu zure lehenengo urte honetan? Oso ondo nire lankidekin ondo eramaten naiz eta ondo. Ze ongi eta arazoren bat izan duzu prozesu honetan edo lan egiten edo zerbait? Egun batean lan egiten zela hartu nuen gozat gaizki eta egin nuen mina eskoan, baina gero pasatu zitzaidan. Eta zuk espero zenuena izan da atletzon lan egitea edo zer imaginatzen zenuen? Eske ez nuen imaginatu ezer, baina... Oso ongi, eskerrik asko elkarrizketa honengatik eta agur. Agur.